Jose Antonio Azpiazu, gaur Oñatiko Santa Marina plazan elkartu gara, historia kontu ez berba ingo dugu, izenen izan atarte hau dalata, eta esan behar da, momentu honetan Oñatiko plaza historikoenian gauzela, edo historia mintzat garrantzi handixa auki dauen plaza baten gauzela, ezta? Bueno, Santa Marina plaza izan da, hemen Oñatien 18. mende arte, egon zan plaza bakarra plaza, nagusi bezala. Hemen biltzen zidatanak, merkatu hemen eiken zan, merkatu porteak, Legazpiti ekarretxako mehatza eta horrela hemen pilaketa zan, gari merkatu hemen eiken zan, eta hain zuzen be, hemen leku importantia. Eta inguruan behiratu ezkero etxe galantak ikusten dira, hemen baruena, Madina Goitiana, eta gero artixena, antixena, gaur egun soziologia juridikoekin lotuta dauena, eta orduan toki aproposa. Gero bestiak, Duki ondokua eta gaurko plazaia berrixagoa da. Berrixagoa da, hori da. Guk baina hoxe, ingo dugu, baindala mende batzun inguruko kontuak aipatuko ditugu izan Euskaltzaindiatik, Oñatiko lehenengo, registratako lehenengo abizenen inguruan berba einozkoenian, gauza bat azpimarratzen ebein, eta zan, Oñati estan beste herri batzutako abizen asko agertzen ziala, ez? Eta horrek esan gura da, movimentuan nolabait euela, ze jentia herri aldatzen zanean, beste herrixan, bere jatorrizko herrixan, izena, abizen hartzen eben, ezta? Bai, lehenengo hori, ez dugu hemen bazterretxarra hemen jaixo eta hemen hilik eziela. Bai, bazterretxa, bai kaletarrak, betik, batzuk itxasoz beste kalde, beste batzuk Ferrarixan lan aikera, beste batzuk basora, eta asko mogit eziela. Eta hemengo modutik baldin baziran, Oñati edadura handikoa, herri aberatza izan da, kanpotarra apere etorte zidan. Orduan, normala da ikustia, hemen Arabatik eta Bizkaixatik eta Burgosetik adibidez, ona etortzia. Eta askotan ez bakarrik etorri, finkatu ere bertani eta bertako egin zianak. Eta gaur, adibide horretako bat egingo dugu, hartuko dugu berbagai, Burgos aipatu duzu, Tobalina abizena, Oñatiko historiarekin oso lotuta dagoena, baina jatorrixa? Burgosen endakoa. Bai, Tobalina da nolabait jango bailara bat, eta 16. mendeko lehenengo urtetan 1500 eta 1300 edo agerketan da hemen Tobalina. Tobalina, eta hasieran langilea, sartzen da mendiko kontuakin, gero ikatza egiteko, ikatza baliogarria zanak, egurra, gero Ferreixetan, berazan armerua. Armerua, dardero, zertzen, los dardos, baina gero saltzen ere bai. Eta salde zituen, pila bat, ona inguruan eta bere merkatu hauen lekuetan, eta baita be halako batean esaten dute, egosten diote, Portugalera bialdu zituela astak, edo olako arma tipo batzuk, kontrabando gizan eta horrela. Eta horren inguruan, hartzen dau izena falsario bezala. Falsario izan jeke, monedak eta diruak nolabait txarrak zianak, legezkuak ez zianak, eta horrela horbe sartuta duen, baina asko izango zian horako personak. Geixenak goikuak erregiek, eta zilarra ordez jartzen zituela kobri eta holakoak. Hori asko ditu, armagintzan, mendixan ere bai. Eta bertarako egin ja, eta gero erlazioa bertako familia importantienekin, erasoro komerziala, adibidez auspu egiteko, barkinez, bai Ferrarixetako eta bai zutegitarako, hemengo industria hor zegoen, kalean, kale zarrata hor txelotuta zegoen, eta orduan Tobalinak ere hor sartuta zeuden, bai. Bat etorri zan, bera bakarrik etorri zan, familixeekin etorri zan, hemen inen familixea? Bueno, ia bat bakarrik, hemen agerketan dean da bere intzena, azkena protagonismoa. Ez dago esaten familixeekin datorrela eta olako zerarik ez dago garbirik. Baina gero ikusten da, hemengo jentiekin eskonduta, halako baten torritza handik urte jentetara, 1600 pikuan, Magdalena de Goitia, zan bere emaztia eta alargunduin zan, eta Tobalina batekin eskonduta. Orduan, ikusten da, bertan ere ondo ikusisa dagoela, ondo ikusisa, erlazioagatik familia importantienakin harremana zeukala, eta gero bertako emakumiekin eskonduta dagoela, eta gero noski, bertan semiak eta bertarako egin ja. Eta okerrezpan hau, kargu publikoak edo ardura karguak be eukizik jozten, ez da, Tobalina tarrek, ez dakit hasierak horrek, edo gero bere tarteko izan zian? Poliki sartzen izanean, igual, bigarren o hirugarren belaunaldikoak sartzen zituen, regidor adibidez, regidor esan, importantia, nolabait udaletxean sartuta. Eta, holaxe, gauza importantiak, halako baten kondieren kontra de borrokan ibili izan, eta baina gehien bat,
olako materialakin bai. Informazioa topatzea, Samurra Sanxatzo Tobalinatarren inguruan? Ba, nire fitxetan ikusi, lehen behi zerbait idatzitzen nukan liburuan tesian, eta agerketan dira, eta gero topentzio, tolako udaletxeko artxibotan ere, egun hauetan ikusita, hombre, Tobalina hemen agertzen da, Dan García de Tobalina, importantia, eta hemen ikusten da, agiritan agertzen dana, osea, hainbeste jente ez da agertuko, baina agertzen dana, gauz importantzia dakola, edo dirua dakolako dokumentuak egiteko, gaur notarixui joatei bezala, Bartuko eskriboak notarixua bezala zian, eta orduan Tobalinatarrak presentzia handixe eukain hortan, eta orduan oinatin bera egizazen da, errotuta. Noiz bukatu zen horren presentzia hemen, ez dakigu, hainbeste apellidu, bai bertakuek izan da ere, igual kanpotarra, igual Madridera junda, Donostira junda, hainbeste familia bezala, eta hemengo oinatio Ameriketara joatia batzuk nungo asa eta oinatikoa eta apellidua oinati, konkistadoreenetakoa, orduan normala da, Tobalina bertakua hango izan da, hemen ona torretxakoan Tobalina apellida onartzia, eta baita ere hemengo oinatiarrak Ameriketara joandakoak ere oinati apellidua onartzia. Tobalina biharrean oinati. Hori da. Gaur egun geratzen da arrastorik, Jose Antonio? Ez da arrastorik aspaldiko hontan, ez dut ikusi igual, 19. mendia desagertuko zian, dakiguna da, hemen Ferixek esanean eta gari kontuan esaten da, muga bajarriko, jentia ez dixen, olabai, bultzaka etorri eta garixa erostera, eta orduan esaten dau, Plaza Santa Marina honen, enparantza honen onduan euela, Tobalinan etxia, eta Tobalinen etxetik aurrera ezin lekela joan, osea, nolabait... Hori zala azkeneko hori, osea, etxia baukala hemen, bere herrisa, eta gaina bere izenakin Tobalinan etxia, la casa del señor Tobalina esaten dauen. Esan gura dago, bertaren jauela, etxia, ez da Samurra, errentan eukitia Samurra osoan, o baserri batera joan, da horrela, baina etxean, eta hain toki aproposian eukitia gainera plaza onduan, zerbait norbait zela hemen oinatien bere. Hori noizko dokumentua da, Jose Antonio? Hori da 17. mendikoa. 17. mendikoa. Ikusi dugu, orduan jentia mugitzen zala garai hartan, eta Tobalinatarrak horren adibide, Burgosetik oinatira, eta oinatitik ez dakigu, igual mundura, ezta? Bai, badakigu bentzat, 2 mendeen zehar hemen ibilizia da. Eta normala da, apellidoa edo desagertu, edo aldatu. Jose Antonio Espiazu, eskerrik asko, berriz geurekin egoteko tartetxo bartzearen, plazer bat, beti moduan geure historizian kontua inguruan, zeurekin gehiago jakit. Eskerrik asko eta beste bat arte. Horrengo arte.